Egun otan hori. Udalaren osoko bilkura 2022ko martxoak 21. Udaletxeko bilkura aretoan eta baitxe Zoom plataforman bidez. Horreko 8 puntu eta lehenengo da aurreko aktak onartzi. Horreko 4 akta 2021ko abenduak 28koen, 2022ko otsailak 15koen, 2022ko otsailak 18koen eta 2022ko martxoak 14ko akta. Onartzen da, automatiko zuzateko. Bai, ados. Ados. Horreko puntuek, antolakuntza batzordetik oso zinabrak bastian, izena 2022ko urteko likidazioaren berri motie, 2022ko urteko kreditu aldaketak, Hirururren balio gehikuntzari buruzko ordenantza onartzea, ordenantzen obaiak, izenpe txartela bimentzea. Lehoko puntu da, horko hietatik, 2022ko urteko likidazioaren berri emotia. Konpartido mandun eta jaso zen duen danok, udaleko area ekonomikoko arduraduna egindako txostena, eta puntu nagusi batzuk komentetako, martxako 15 izan zala 2021ko udal aurrekontuen likidazioen, likidazioa kategorikotasun hartu zen, eta osoko bilkura honetan gaitzen egoten da. Zenbateko nagusisek, aurrekontuaren emaitza doitua 1.494.182,49 euro, diruzaintza geldikin orokorra 2.419.793,93 euro, eta diruzaintza geldikin afektatua 0,8.094,04 euro. Diruzaintza geldikin orokor hori 2022an kreditu aldaketa finantzatzeko erabili izango da, beti ben, legediak ezarritako baldintzetan. Eta gero dokuzu kantidade batzuk, hor diruzaintza geldikin afektatua zeintzuk gizan, bai? Diruzaintza geldikin afektatuan kordelako diru hauek, gastu konkretu horiek finantzatzeko erabiliko dira, dagokion kreditu aldaketa eginez. Eta azken puntu txosten honetan, udalnet bidez, aurrekontuaren likidazioaren berri emango zaio Bizkaiko Foru Aldundiari, dagokion formularioa, dokumentazioa eta fitxeroak bidaliaz. Bai? Hurrengo puntuen, antolakuntzatik bai pasaute, 2022 urteko kreditu aldaketak. Kontu hartzailean txostena dan jaso duzuen, eta 7 bidez, bai? 5 eta 7 kategorikotasun hartute dauz, eta 6garrena da bozkatu behar dana berantan, bai? Orduen, numero asko diez, partidak, eta 6garrenaren bozketa june aurretik, sozial komentetako, badaukizuet? Bai, galdera batzuk egintzik, iragarra egiten batzuk posible dien. Badakiten gugunin batzordien pasatu zala, baina batzordien, dana batera etorten da, eta batzutan asalpenak eta ulertzi gozak ez honek arratza izaten. Batzan, hemen abertzen da gizaburuaga, 6.680 argitu zaite hori zaudan? Bai, hemen urte duten die tokiko ekintzak beti izen dizela bideak garbitzie eta erabiltzen genuen eskualdeko alkateranok diru laguntza bat. Eta erabiltzen zen garapen agentziatik. Bai, garapen agentziatik dalako entitate publiko bat, bai, diru laguntzari jasotzen zena. Garapen agentzia agostuen duen, plenotik, bukatzie eta Lehartio Fundazioa azeten ba, Lehartio Fundazioa pribatu da, eta diru laguntza hori bideratu izan entitate publiko batetik, bai? Orduen, zein erabili dugu? Erabili dugu udalerri batek eskatzen dago, eta gero leharri erabili dugu entitate publikoa, bai? Hortik erabaki gendu nahitxien, eta Leharti baitzik, Leharti Fundaziotik erunda kontraktazio horiek, eta baina leharretik ikusten zen nahi ez da
hor dago zegoen konbenixu bezala konstrukzioa. Horrek suposatzen segurantzara itxezin aportazioiek eta bertan konbenixuen hartzezion baldintzak balestizago zian. Orduen, lehena aportazioen minimu zeten zen, oso bitxi. Eta orduen, suposatu izen dau gain kostu bat. Eta gain kostu hori herrianok batu ginen eta onartu gendun aurrera itxie eta onartzea. Bi partidetan da, daukezu hor, zein zazpireun bat dagoetan, 1,98 izagunako dolari tokiko ekintzei kontratu gain kostu hori, eta 2.000,000,010 landa garapena elkarte euroz. Eta, datorren urterako, baloreko dugu bazika zein alkatiok, eskualdeak ia diru laguntza hori, lehen bat zua lortzen, Elkarti Fondaziotik bideratzea, buko egitea eta herri bakoitzak bere eragatzea. Baina hori eragakizea eskualdeko mailan hartuko dugu. Hemen, arazo egun osan, finameneten da, diru laguntza publikoek kudeatzeko, momentuen Elkarti Fondazioak ez dago lixoko. Ez. Eskatzen dena diru laguntza hortan da entitate publiko baten bitxartez. Diru laguntzak Elkarti Fondazioak egunik ez, baina kasualidades hau ezin dugu. Horregatik, hauzea bakarra gelditzen dena, horretik egozenak lehenako strukturan, egozenak banan dute landa garapena agentzia eta zara fundazioa. Eta hori bateratu eran, ezin izen da, ikusi gendun leharri bitxartez hortik bideratzea, baina gestinio egin eran, ze konbenizio eta horiak abezan kontutan eduki izan duen hori informazioa. Baina, danoke horrena itxi erabaki gendun, eta horrela itxik aportazio egin dizena bai. Beste galderatxo bat hortxe. Enpleguaren sustapena egitzen da lekun, irabazi asmori gabeko elkartei 7.000 enplegua sustatu gazteen artean. Bai, hau da ekimen bat, enplegundu bazar batzuk leharti bai menudaletxien, leharti fundazioeko kidiek eta udalak eta Bizkaiko Foru Aldundiak diru laguntza bada 1.000 inguru urteko, 2 urtetan, eta udalok ipinibiko gutxi gora bera, 30.000 euro. Orduen, biztanleko nola banatzen dugun eskualdien, kalkulo bat, iruko erregala bat egin de, 7.000 euro zein eta piku da, baina bada ez bada 7.000 euro ipini dugu partida horretarako. Proiektu garatu da Elkarti Fondazioak, eta aurkeztu da, onartu izen da, aurreko astien onartu izen da, eta hormen hartuko dugune da, udalerri batek hartu bidau erantzunkizune, lehemo da, zuen zinioia, 50.000 euro Elkarti Fundazioa bideratu dugu da proiektu aurrera, eta gero 50.000 euro horiek nola bat baintzen dizen, aprobat Markinesen ingo udalak hartuko da kudeaketa hori, eta herri bakoitzeko aurrenduko da 50.000 euroen parte proportzional. Eta hori da, 2 urteko proiektue enplegu sustatzeko, eta urtero izango da 1 milioi gutxora. Eta horretik, irabazi asmorik ez dauken... Ez, hau irabazi asmorik daukena, nire esan hori... Hau, irabazi asmorik, de hecho, Elkarti Fondazioak irabazi asmoriko belkartik da. Horregaitzik izango, horregaitzik epiditxo da, baina ez horrentzako baizik eta non gureatu. Baizik, Markineko Udalak beste partida bat onartu ban, Retxartekin dolan komentau zan nintzen, lehenako beka sistema hori kendu, eta beka sistema hori kendu, lehenagoen beka sistema hori kendu, eta enplegu sustatzeko beste partida bat onartu ban udalak ez da? Bai, baina, ekimen hau Bizkaiko Foru Aldunditik dator, eta aurkeztu izan proiektuak beste eskualde batzuetan egin da, eskualdean da, ez da bakarrik Elkarti bairako. Eta, apur bat kudeatu, guk hemen apur bat hitz egin genuen zer izango litzake, proiektue Elkarti Fondazioak bideratu dago, eskualde osorako, eta horren arabera datza. Eta horren,
Osa, bixekungo di, diru laguntza bixekungo di, bai udalak emoten darena eta fundazioei pasetan Japona. Bai, hau eskualde proiektua esan beharteko fundazioek kudeatuko da, horren proiektuan arabera, udalak digune da, parte hori diru laguntza bidez ez dena emoten, horren aportazioei, bai, eta 7.000 euro hori da, biztanleen arabera gutxi gara. Gero bestie da, udalaren ekimen bat, aurrekontutan sartu zana, eta dana apurtxo bat, enplegu sustatzeko hor, ipiniken baldintza bat inek, urtero, eta urten partidien, 2008 partidien ikusten da. Luis, beste pare bat gauzak. Bat, hor sartzen dela kreditu aldaketa bat, landagarapena, altzari eta bestelakoan, protek auzoetan hartzeko 5 autobus markezina. Hor, horren buruz, agurreko hirigintza batzordeko, agurreko lurraldeko batzordie, geratu zen, kreditu aldaketa ez zala sartuko baimenik ez zeuen bitxartien eta horretan jasota da aktan. Ze, karo, falta dio hor diputazioko karreterasko baimena eta ura baimena. Kaso bitxen gaina pixen batera. Bueno, eskarie itxurretako bidea dagokionez, eskarie izan eta konpartidu zen batzorde lordalde eta zeuneko batzorde baten jaso bendu eskarizet baietza, eukigondu baietza, baietza kaduka bindau, orduan barriro eskatu dira. Eta gero da, beste kasu bai, horreko aztin, momentu zen duen lordalde eta zeuneko batzorde. Beste dugu kasu dutan, bide karreterazen, diputazioan karreterazen arira, eta kaso bitzen, olazaren eta itzurren, urana bai. Bai, urana, bai. Kreditu aldaketa planteak die, baimenik ziur dauken eskakin arte, ez da oso logikoa. Bueno, baina nire esan, bi gune diez. Beste gunetan, eukidogu ere baimena, eta barriro mongo dozko, ez da gainolako agazarik. Eta diez, desmontablik diez, eta ez dut uste ura gainolako zerikipiniko danik, eta zontu edat gara bat ere bitxe. Espadiez kasu hortan, ezin izango da, ingarri eta garri. Baina asmoa da, espero dugu behitza bitxea. Eta gero beste usaitzu bat. Futbol zeberiko gazesko kalderik abizio da, eta ordez, aerotermiako bat ipiniko da. Aerotermiako bat, panelakin, gaini ipiniko panel fotovoltaikoen apoioaz, laguntziaz. Karo, ondo, ados eta gainera ondo da. Baina da kontraesan bat, frontein izan, gasolinezko kalderik endu, gazesko ipini, oinak frontoiak gainien, aurten urtin, aurre ikusten da panelak ipintxien, orduan, da kontraesan bat, da ingo dana, futbol zuen eta frontein dedunaz. Nik ez dut ikusten niola kontrasean, tren mota bat, bere sasoien hori izanien, bi aukera hau esan, aukera ezberdinik hau esan hori aurrera eruteko, askoz be jasangarri xago esan gara gasoinezko hauen, bai energetikoki hobetu gendun, eta hori egize da, hobetu dela, dudaik ez da, eta aurrera hori erutu zen. Beste hon, barrizarrekin gauz, barrizar kontratu dugu, asesorizi egin izateko, eta, barrizarrek aukera ezberdinek ikusi dugu, orain proposatu dago, aerotermia horrek jarratzea. Aerotermiak ingoiez, dala ondino, askoz hobeto. Eta fronto gainin plakak ipintziana, hor gauz, eremu bat, eremu baten barruen, autokontsumo publikoa sustatzeko, daukegune, hori petxosten badauke oinarritzen dena, hobetzen goi ezela uste honik. Baina kontraesan bat izetiaz
horraz segitot. Eta horren pelotuta buruan, eta zuzune, Barçarrek entraketako eban energetikoana horren buruz nabizio, zer? Bai, bueno, de hecho, junda, entregetan, lautik hiru badeko, ja, erregozeoan eta martxu esan, entregetako azken bertxinoi, ondino martxuen gauz, bueno, beste gauza batzuk eskatu dutzeguz, desente gauza gainera, eta, bueno, espero, azterren grabal ezatia. Bueno, es que entregeu damen barrik ez dugu kida, ez da elurralde batzorde baten ez da etxetu esan, uxo etxeiztaten noan? Ez dugu bezitut esan, seguru, eta hor bezitut esan, bai da zatik ejunda zemen dokumentuak badeko, gure esan. Arteta juti baino beste ez da. Ez da itxetu be, ez da, bueno, da plani bertan ekarri bezala. Bueno, baina eure kompromisu ez eukien martxorako eriak esan, entregetako, orduen, bueno, martxuen gauz, gogoratu eren gotzeu, baina ondino bien gaz aurkezteko. Beste galdera txua dagoen. Zutera zuen? Bai, betxu. Pixkatxu bat, horre dautra horrak leuken hileroko bideo bat. Azaltzi pixkatxu bat, zer buruaz, zeratako bideo pixtxeko dien, edo zer merkature doien, edo... Traola zizendana da, partida bat lagunken horrekontutan bideoak egiteko, baina motz gelditzu da, eta ordu ningo dugune da, herriko imagina grabako diez, artxibo bat izateko da helburue, eukidegun, ikusitzeko, arraskixek bere bizitze duki da portxu bat, eta irudizekin doi, ikustentzomeneko irudizekin doi bat ez behar. Eta komunikazioan beste atal bat indartzea, eta lau notizia gartuko diaz, eta egin bideo bat eitzeko asumera. Eta diez ekintzanak, edo itxenik gauzanak, edo imagen orokorrak, edo bakmiekuek, edo... Bai, aurrat zukumentu zuen orokorrak, bai, ekintza bat grabako dana da korriki adibidez, sozial esaterren, eta hori zehaztuko dugu, giro. Agenda moduen funtzionako dago edo hori baino orokorrago da? Ez, agendako gauzapeko komentako dira, hilin bat egin da, motz batzen da egiz esan. Orduen agendie, aurreratu zein datorren higien ze dauen, baina egun dana ez, zeren neguzu zehatzen gauzak, geixo biko ditzaket. Zaiatuko datorren urrengo hileko agendako kontuen barri emotien, eta atal bat bideoana hori izetien. Hau berez helburua osoia artxibo da? Ez, artxibo eta komunikazioa eta herrizan barri emotie, eta zerri buruz berretxie, eta bat hori da. Eta gu bideo horretan ekarpenak geleinkez, edo? Gobernu ingoz eta bat gure erabakixe da, baina, nigo zue ekarpen batei, baitzen dugu. Ados. Beste galderarik, zeigarren kreditu adizionalari buruz. Ez. Orduaren bosketa onartzen da. Bai. Horrengo puntu da, hiri-lurren balio behikuntzari buruzko ordenantza onartzea. Pare bat antolakuntza batzordetan hitz egin dugu buruz. Eta eskatzen dena ordenantza onartzea behin-behinez zerga tipoa 15% ezarri. Eta
obari batzuk sartze. Zeintzuk obari izango ziren, gurasoengatik seme-alabei, seme-alabetatik gurasoei, eta bikotekide, hau da, pareja de hecho, edo eskonkideen arteko herentzien kasuetan. Hortan, izango litzateke ez kobratzea. Bai? Onartzen da. Kasu honetan badakizue, Bizkaiko aldizkari ofizialera iragarki hau izatzen dela, eta 30.000ko epi irekitzen dela espediente konsultatzeko, eta hala badagokio alegazio irekitzeko. Epi amaizateko beste iragarki bat izanduko da aldizkarire, ordenantzaren testuaz, eta bigarren iragarki hau argitaratu, eta hurrengo egunean jarriko da indarrean ordenantza hau. Horreko puntue da ordenantzetan obariak. Mentako guz, bi. Eleko da. Eraikuntza, instalazio eta horren gaineko zerga, eta horren gaineko zerga arautzen duen ordenantza. Hemen zaubari jarriko da. 180.000ko obaria, energia berriztagarrien inguruko instalazioetan. Onartzen da? Bai, hor, gauzatxoa komentago nire du. Ados, obari horrekin, baina kasko zarra zela berrizuko litzateke. Bueno, kasko zarraina horkariz begire pinean da, bai, ongi txematan gire begiratzen, eta, bueno, alorri begiratzen ongian, eta alda, ipini, pasetan dena da, ikusi bera, ze ere mukupetan daben, eta horrek zelako aurrezpenak hartzen daben. Ezin zana, aldezaren ipini, bai alkoholitzateke ipini. Hemen obarix ez gabiz autokonsumoan inguruen, ez gabiz ez En principio, badakigu kasko sarri badagoela jentie nahi horrekin, ez? Bai, eskaera bat onda, eta esagako baietza. Nopako baietza, ja. Bai, uste baietza, bai. Eskaera, Luis, eskaera bat baino izte, onda? Bai, no, markatu. Ontzu, hori da. Aurretik, Bezente, bai. Nire akira barretzen nirulo begozan. Bai. Orduan, claro, pentsatzen dut, ari ide, ez da itikula txostenak eta indiko dira, eskakizuneke antzare bizta indiko dira, ari baitzen emoteko, autoraketa baten moda da, eta bai, eta aukeriko dukela egin abizeteko. Bai, gainera ondioneko 80.000ko balize ikuitxe, argita barri, eta ez horredotak inoa, bai. Ogari xerak eusoa da, baina elektriziako inpresioa beste bat da. Eta autokonsumo guztatik ganaz. Bai, eta bari honik itzen dara hori lagundu, ez? Eta anima autentia. Lude baik. Bale, eta bigarrena da, ordenantzateko bigarrena, tabernetako terrasen okupazio tasa. Lehenengo hilabetekoan, 150.000ko obaria. 2022, bai? Onartzen da? Hemen lehegunine ogasunin agartu zan, ogasunin, lurran antolakontzan. Eta gindiro barixekin ados, eta horretan beti egon da pizkatxo bat sektori hori laguntzeko bidea zirela hori, Lo único bai ikusi beharko zan ikustu gauzak normalizatze bidien edo normalizatzen gabizela, eta orduan ez da gitarrazan inguruen, igual, zuek ikusi beharko duzu zelanen, edo iririntzan, edo nik ez dakit, no? Baina ikusi biko daukea den hori zelan ordenatzen dugun, ez? Ados zereko barixekin, hiru hilabeteko barixekin, bale, baina ez dakit, zelan gelditzen den terrazen kontu hori. Bai, hori komentau gendu, hori da, Holanda komentau gendu. Herrianetan da bizea bat lehenako zudiozu normalitate hortara bueltatzen, eta, adibidez Bilbon, Aste Santura arte izango da. Eta txosten bat badeko iribiltzako teknikari xekin eta terrazen tamani buruz, hori konpartidu eginke, asmue da, bai, eta garrari xekin egotia, eta
Zeren, azken batean usteot, gutxi gora bera apur bat lau edo bost izenik ez, apur bat desente gitzu izena. Pandemiziai dagokionez itxikakuela, eta hogar izan zen egun zan lehen, eta oin, gero, Euneko 50 mantentzen dugu ongo martxar arte, eta, bai, egon gaurekin, eta, esan, zera, Euneko 50ko eta Euneko 50ko garizaz kuntzen dut gero, gero ja, normalia horretara bihurtzen gazela, eta terrazen tamainuen, maiko kopuru eta metroko kopurue, horreta zehazten dira. Batez be, OAS ez dagoela be, mundik horrez da lagu. Bi hauek onartuz, udal ordenantzetan sartuko dira, eta beste kasuen modu, bizkaiko Aldizkari ofizialera bisatuko dira Arkizeo, eta kopiaz, eta Bigarren Publikazio ondoren indarri garriko da, bai? Beste puntu da, izenpe, txartela, baimentzea. Hemen eskatzen dena da, eskatzea eta baimentzea izenpeko sinadura elektronikoa, udal idazkari eta kontu hartzailea den etxentzat, bai? Udal honen ordezkari moduan, edozein izapide egin ahal izeteko. Onartzen da? Bai. Bale, onarpen hau helbide elektroniko batera izatuko da, bai? Zazpigarren puntue da Dublinik adierazpena. Dana jaso dugu, Dublinik adierazpen hori, eta plenotik onartue izen behar du. Onartzen da Dublinik adierazpena? Horrek, galderatxo bat horren inguruen, justu aurrekoen inguruan hartasunien ez genuen komentatu dauze, nagusientzako adinekoen herri edo hiri lagunko hori aholkularitza enpresa batentzako diru partida bat onartu zen, aholkularitza enpresa bateke lana hasteko eta berez martxuen hasteko ziela, ez dakite zozetan hasti dien, pini dien harremanetan edo nagusi sindikat aldetxo bat eta sortzeko ziren, ez dakit zeharrai aurreratu da, edo... Lehenengo, egon gara, bintute egon gara, hitz egin dugu apugarate pie buruz, eta argi eta garbi, horreko duen, 2022ko horreko telezagun sartute, orduen, onartu bide hori, eta gero adjudikazioa izateko, dekorazioa pasako da, bete da piko edo pasako da. Bitxarpen lanien gabiz, alanda guztize, bai, bagabiz, bazartu gara, eta taldi eratuko da. Horren prozesu bat da gutxi gora bera 3 bat urteko eta lehoko garrantzizio dauke talde horrek eratzie. Bebai, diru laguntza bat da, eta diru laguntza hori ja eskatu dugu. Naiz eta jakinde hau aurrera enduteko, orduen, bagabiz kontaktuen agurtxo bat, baina adjudikazioa jarrai. Adjudikazioa gineran, talde eratuko da, aldiz egingo diez, eta oso garrantzitzu da taldean eratzi. Onartzen da Dublinik adierazpena? Bai. Horrego puntue, martxoan 8ko adierazpena, plenotik sartzen dugu, erresteko, eta bere garrantzia emateko. Martxoan 8ko zau da, eta pleno hotxereko gunez, hotxere, ekartzen da adierazpena. Onartzen da? Bai. Eta batzorren ekarpenak hemen, bat komentetako da mozino bat sartu zana bidaliz ikusitxe aztelenetan batzen diren jubilatu talde bat dau eta herriko orkestu da mozino bat, banka migak edo banka lagungoia eta dokumentu hau partekatu genuen, beste herri batzu talde onartu izan da eta beraien batetik mozino hau betesten da onartu alizateko. Mozio hortan, azken puntuetan, hemen Markinas hemengo udalari eskatzen zaio sentsibilizazioa eta informazio kanpaina bat itxia. Adineko eta zailtasun bereziak dituzten pertsonei arreta emateko jardunbide egokien buruz.
eta Martinez Hemengo udalak osoko bilkuraren erabaki hau hartuz gero, helarazteko herriko merkataritza eta zerbitzu establezimientu hori, eta Martinez Hemengo herritarrek joan behar izaten duten bestelako zerbitzu publikori. Monsignori oso zer komentetako, oskatu horretik. Printzipioz, ados, ez? Dio gainera honek bila badara bila azte izan bat hilabete eskakizun horrekin eta egiz esan oztuko piloa dakiaz. Eta ez bakarrik nagusisek, hain nagusisek ez garen ontzako da, nahi kostuko da hemen. Orduen, nik ez dakit ondo ikusten dugu, lo único, nik ez dakit udalen aldetik ze, oza, inotu, bankoek izango dezakez, eta ez dakit beste leku batzutan behongo die azken internetez bidez funtziono behar dozune, eta hilegetan ez danak, ez dakit, impostu berdin bagaten ditugu, eta zerbitzuek prestan oztoko pingabiz, ez, orduen, nik uste dut hori zertu bidala, ez? Osa, orduen, udanak ikusi biko dago, nik ez dakit, bankokin egon bidan, ez da egon bidan, ez dakit nogaz egon bidan, baina horrezkari hori, osa, baietza esaten modutzatu gero, zelan gauza, ez? Bai, hemen harreta pintzen dago, udalan bete behar esentzuk izan litzateke, onartuz gero. Eta orduan, kanpaina hau komunikazioetik zabalduko dugu eta pentsako dugu eta onartutzat emoten den emozio hau, zabalduko dugu, nintzen da eskakizuetara. Nik izan aditxik, ez dut uste mugatu biogunik bakarrik ezintasune edo jubilauen adinera ez dut uste. Nik uste dut eskatzen daren guztixan ingomi jango larretik. Bai? Oso galitzen da. Eta beste ekarpenik. Ez da beste ekarpenik. Bai, nik ez batuz. Esan entro. Bai, Osatxo. Dada por bat, mozinioa eta adierazpen bati buruz Ukrainiako gaixetala eta ez bildu zen ustean adierazpen bat, eta adierazpen hori dugu bakarrekin gintzen, 6. puntu bat gehitzu bildu genuen, eta ez dugu barririk horretzen hau ziztot. Nire proposamena izan zen ikusitxe beste herri batzuetan, herri txikisago batzuetan, EH Bilduk eta EJ KNU-ek adostutako mozino bazala, eta pentsatzen hori horrela eguleruna izan bazala. Baina, beste barik, eta aldaketa bat komentu zen duen, eta pentsatzen mozino hori zegoen moduen aurrera erutia, eta, baina argi eta garbi gelditzu da, udalak moztu izan da, kanpotik ikusten dut bestik ez da, eta laniek abizela kontu hortan, gure postura garri da, zeniat esan alderdi moduen, eta adierazpen bat egin edo bezein, lani jarretzeko seguru, bai zuek zingu duen. Eta apurra garro batzen da 6. puntu gaina, edo ze gehitzi eskatzen gendu. Da niku, ez dakit, niku biluzu da, puntu honek, errarro izan ziren. Eraso militar honen salaketarekin eskatzen den moduan, nazioarteko komunitateari bere eskuartea eskatzen zaio munduan zehar hainbat urtetan martxan dauden katazketan, bai egun konpoketan, bai eta errefusiatuei beharreko babes eta laguntza. Ez dakit, aurreko 5 puntuei hau gehitzie, neiku generiko eta gaina Ukrainiako oin oso ospergi da, eta oso evidenti da, baina hordaz beste gatazka batzuk urtitan dauzenak, Yemen, Siria, Palestina, Saharako gehiago azpion urten da bena, hor dauzenak, eta horrek atu die bigarren leku baten. Guztot, dara gozera dauz gerrarik ez eta konfliktorik ez mundu guztixen.
Ukrainen koketi izan nire intentzinoia, eta momentuz, eta Saharako igual hasiko gara udalerriok mugitzen, baina hoiz izan apurratik intentzinoia, eta danoz edozein gerraren kontra, argi eta garbi, baina, esakotzut planteamento bat, pentsetan beste leku batzutan onartu da niztotu ulertzen zeraitzik ez zuen onartzen, baina, hori da, esteko besterik. Nik uste dute importantiena dela hemen lanien jardutie eta koordinote gotie haman komunaz guaz eta etorri daitezkezen laguntzak edo golik ezen zelan lagundu edo zelan babestu errakusiatu etortzen bat nahi bai batzu badaz margin esan eta horri itxien eta horretan dano hauza